Kaixo eguerdion pelotazale guztioi, Donostiako Anoeta pelotalekutik. Hemendik 9 minututara hasiko zaigu banakako pelota txapelketaren finala. Retegi bigarrena eta Josean Tolosaren artean. Hor dituzue bi pelotariak, orain 10 minutu direla gutxi gora bera kantxaratu zaizkigu eta beroketak egiten ari dira. Oraindik ez da Anoeta pelotaleko bete, baina hainbat jente zuti dago oraindik, beste batzuk sartzen ari dira. Eta gauza bat argi dago. Hemen gaurkoan ez dela izango inorentzat ere toki gehiagorik. Bete-betea izango dugula Anoeta pelotaleku hau, final guztietan gertatzen denez. Kutxa itxi horretan daude, joan den ostegunean, bi pelotari hauek aukeratu zituzten pelotak, eta berehala irekiko dute kutxa hori, bi protagonistak bertan direlarik. Orantxe bertan hurbilduko da Julian Retegi, hor duzue, eta bien aurrean irekiko dute kutxa hori. Lehengo unean, bi hauek apartatutako pelotak, hor daude. Josean Tolosak jaso ditu bereak, eta Julian Retegik bere biak. Hor dago txapelduna Martin Ezkurra bere laguntzailearekin, Fernando Dublan enpresarioa eta Fermin Erauntzeta Murgil erdiko epaile ere hor ikusi ditugu. Eta dagoeneko bakoitza bere pelotekin beroketak egiten ari da. Anoeta pelotaleku hau finala dela eta berriz pintatu dute eta txukun azaltzen zaigu. Beti ere finalak badu zerbait berezia eta jendeak izugarrizko ikusmina du partidu honetan. Askoren ustez, Julian Retegi da favorito nagusia, zerbaitegitik irabazi du 9 aldiz txapelketa hau, baina Tolosaren aldekoak ere hainbat dira, eta gure gogo bakarra zera da partidu haundi bat ikustea. Bi bitartean pelotari bakoitzari dagozkion xehetasunak eskainiko dizkizuegu, hor ari dira biak beroketak egiten, eta Josean Tolosaren gandik hasiko gara. Josean Tolosa amezketarra da, hor duzue, 33 urte ditu, urrian 34 beteko ditu, metro bat 86 zentimetro eta 87 kilo. Banakako txapela ez du lortu oraindik, baina binakako bai 3 aldiz, behin Beriztainekin eta bitan Pampi Ladutxerekin. Julian Retegi erasundarra da, Nafarra beraz, 34 urte ditu eta urrian 35 egingo ditu. 76 kilo, metro bat 75 zentimetro, beraz kilotan eta zentimetrotan badago diferentzia bi pelotarien hauen artean, eta 9 txapel eskuratu ditu. Esan dezagun bere debuta 1974 urtean egin zuela, 20 urte zituela. Zarauzko pelotalekuan hain zuzen ere, eta juaristirekin batera 22 eta 21 galdu zuen Arozena eta Etxeandiaren aurka. Bi hauen arteko neurketak finalean, banakako finalean hain zuzen, izan dira orain arte ere. 86an eta 87an hain zuzen. Eta hor dituzue emaitzak. 86an Julian Retegik 22 eta 12 irabazi zion Josean Tolosari, eta 87an 22 eta 16. Eta hor tantuetan ikusten den gorakada hori ere nik uste pelotari moduan egin duela Josean Tolosak, banakako txapelketetan behintzat. Hasieran ezen batera ondo ibili Josean Tolosa, adibidez banakako partiduetan bere hasieretan Bengoetxea laugarrena, Luke, Arroyo, Garziaino laugarrena eta abarren kontra galdu egin zituen partidu batzuk, baina gero 1986an
Galartzaren aurka Gasteizen 21 eta 7 galtzen joan ondoren, 22 eta 21 irabazi ondoren, apurka gorantz joan da. Josean Tolosa, banakako jokoa nolakoa den ikasi egin du, jotzaile gogorra da, sotamano ona du eta dejadak bikain egiten ikasi du, eta horri esker bi final jokatu ditu eta gaurkoa 3. izango da. Julian Retegik orain arte 9 txapel lortu ditu, eta 9 txapel horiek nola izan diren eta noren aurka izan diren gogoratuko dizuegu berehala. 80an lortu zuen lehena, Maiz Bigarrenaren aurka, 22 eta 14 irabazi zion Aranatzkoari. 81an Ariño laugarrena menperatu zuen 11 tantutan utziz. 82an berriz Ariño laugarrena 9 tantutan gelditu zen oraingoan Atxondoarra, Azpe Marzanakoa. 83an Ladiz Galarza menperatu zuen lehen aldiz, 22 eta 16. Urrengo urtean berriz ere Ladiz Galarzaren aurka lortu zuen txapela Julian Retegik, baina oraingoan gehiago kostata, 22 eta 21 eta zuetariko askok behar bada azken tantu gura gogoratuko duzu. Atxikia izan zala, ez zela izan, edozein kasutan Fermina Jaunzeta-Murgui lortuko erdiko epailea ezen zutitu, eta Ladiz Galarza epaile lanetan hasi zen, eskua jasota, eta hori ezin hobeto aprobetxatu zuen Julian Retegik 22. tantua lortzeko. 85an, 22 eta 13 nagusitu zen berriz Julian Retegik Galarzaren aurka. 86an eta 87an Tolosa menperatu zuen eta iaz, 88an Galarza 3. 9 tantutan utzi zuen. Guk partidua hasi baino lehen tarte txiki bat egingo dugu eta berehala izango gara berriz zuek. Aurrera beraz, estudia. Jaulkipen hau Gipuzkoako kutxak babestua da. Berriz ere zuekin, tarte labur honen ondoren, bien bitartean sakearen zozketa egin dute, eta sakea Julian Retegiri tokatu zaio. Hainbat denporan izan da txapa hori ez batera ez bestera, nora ezean, baina azkenean gorri azaldu zaigu eta Julian Retegik izango du sakea. Hau ere, berarentzat bentaja txiki bat izan daiteke. Julian Retegi aurrelari delako eta sakatzaile ona zalantzari gabe. Josean Tolosari eman dio Retegik pelota, hau lehortzen ari da, Fermina Jaunzeta-Murgui epailea bere aurrean duela, eta bin bitartean Julian Retegi beste pelota batekin sakeak egiten ari da, sakea probatzen. Eta nik ez dakit, Xabier Eguzkitze, sakea Julian Retegiri egokitzea, berarentzat bentaja handia den ala ez. Zalantzari gabe bentaja izan liteke jokaldi hori ongi aprobetxatzen dakielako erasundarrak, eta finalaz aurreko egunetan ere esan izan du bere helbururik nagusienetako bat hauxe litzatekeela. Josean Tolosari lehendabiziko tantoetan eustea eta ez aldegiten uztea. Aldegiten utziko balio, gauzak oker hasiko balitzaizkio, asko zarazo gehiago izango lituzkeelako eta beti delako oso garrantzitsua partidua ondo hastea. Eta lehendabiziko sake hori berari suertatu izanak ere, zertxo bai behintzat alde jarri dio erasundarrari. Une honetan, 11 jo eta minutu bat pasadenean, badoa Julian Retegi erasundarra aurtengo final honetako lehen sakea ateratzera. Ordoa Retegiren sakea, zitala, baina ezkerrez oso ondo jaso du Josean Tolosa. Retegi gatzera. Josean Tolosak ezkerrez ondo. Julian Retegi pelota atzeratu. Josean Tolosak jaso. Ondo gainera. Retegik zabalerantz. Josean Tolosari
arineketaldi bat eraginez. Berriz atzera, Julian Retegi. Eskerrez, oraingoan ahulago Jose Antolosaren erantzuna. Retegi geztu aurren komplikazio hori nahi. Eta bai ostera, Jose Antolosa nekatzea itxura baten. Dejada kaskarra egin du orain. Aukera Tolosaren zat, Retegi gaidez eraman, txistu batzuk. Orain dominatzaile Jose Antolosa dugu. Atzera Jose Antolosak, oso indartu. Julian Retegi gozta eraman eskerrez. Jose Antolosak berriz atzera. Eta lehen tantua Jose Antolosaren zat. Lehen tantua Jose Antolosaren zat. Oso ondo dominatu du. Eta esker aidez ezin izan du eraman Julian Retegi. Bat eta dut, ikus dezagun. Hor dago Jose Antolosaren pelotakada indartu hori. Eta Julian Retegik ezin eraman postura txar horretan. Hor dago txapelduna. Bere laguntzaile den Martin Ezkurrarekin. Eta bien bitartean Jose Antolosaren pelotakada hori beste toki batetik ikusita. Naiz eta sakea Julian Retegiri tokatu, Jose Antolosak oso ondo jokatu du lehen tantu honetan. Indartu eta seguru ikusi dugu. Lehen da bizi, Julian Retegi tantoa dominatzen ari zenean, ondo ekarri dizkio amezketarrak, erasundarrak atzera bidalitako pelotakadak. Ondoren Julian Retegik ezkerrez dejada ensaiatu nahi izan du txokoan, baina bere burua saldu besterik ez du egin, eta ondoren Jose Antolosak ederki aprobetxatu du tantoa dominatu ahal izana. Zalantzarik gabe, lehen da biziko tanto horrek, bazuen bai balio apur bat, Juliani lehen abisua eman behitio amezketarrak, eta lehen tantu horretan oso ondo aritu baita amezketarra. Baina datuak dira, eta hemen favorito izen hori Julianek nahita ez behar zuen hasieratik. Diruari dagokionez, partidua hasi aurretik 1500 oihuka ari ziren artekariak. Gaur final guztietan bezala, hain ugariak diren artekari hauek. 1500 beraz partidua hasi aurretik Julian Retegiren alde. Eta hor ikusi duzue txapelduna, espadarako gehiago jarriaz, Urzainki bere lagunari eskatu dio bera aldageletara joan beharrean, Urzainkiri izan dio joateko aldageletara ekartzeko espadarako gehiago. Hori jarri du. Eta orain, Tolosak emandako pelota probatzen ari da. Bien bitartean, amezketarra aulkian eserita dago. 6. kuadro inguruan, kontrakantxan bere aholkulari eta botilero izan ohi duen Miguel Letamendiaren ondoan. Eta gaurkoan ez dakigu zer gertatuko den. Galartza eta Tolosaren arteko final aurreko partiduan asko aipatu behar izan genuen, eta ondoren ere asko aipatu zen bai komunikabideetan eta bai pelotazaleen artean partiduak izan zituen etenaldi ugariak. Gaurkoan ez dakit zer gertatuko den. Gaurkoan epailea Fermin Arauntz eta Murgilda, eta ez dakit zer gertalitekeen. Herenegun 8 jokatu zen hemen pelotaleku honetan bertan Urzainki eta Bernaren arteko final laurdenetako partidua, bigarren mailako buruz-buruko partidua. Orduan hemen txeginen gu final partidura ikusten, eta benetan txistu eta txalo asko entzun behar izan zituen Fermin Arauntz eta Murgilek. Ez baitzien nahi zuten bezain sartzen uzten aldageletara, eta abiatzen zirenean, behin baino gehiagotan, 3-4 aldiz bai, bakoitzari, batipat Bernari, ukatu egin zien aldageletarako sarrera hori. Gaur, ez dakit, presioa askoz ere handiagoa da, eta ez dakit hori egiten ausartuko ote den epaile nagusia. Baina, lehenbiziko tantoa izatearekin batera, atsedenaldi eta etenaldi luzea izan da. Jose Antolosaren sakea, Julian Retegik ondo erantzun dio. Erdi utz egin du oraingoan Jose Antolosak. Eta utza handiagoa Julian Retegik. Izugarrizko utza egin du Julian Retegik. Normalean berarengan normala ez den hoietakoa. Pelota zabalera joan da eta Julian Retegik utz handia egin. Eta izugarrizko azarrea. Hor ikusi duzu berriz Retegiren utza. Eta izugarrizko azarrea, esan dugunez, eraztungoak. Normalean utz egiten duen bakoitzean gertatzen den moduan.
Ez da ez, oso normala Julian Reteginengan horrelako hutsak egitea. Oraingo sakea zitalagoa, Julian Retegi eskerrez eraman, ez dakigu helduko denez. Ez da helduko, eta Josean Tolosak lehen tantua sakez. Oso sake bikaina izan da, 3 eta ut Josean Tolosaren alde, eta hasiera ona emateak garrantzia handia izan dezake. Hortan ez izan inolako zalantza. Hauxe zen hain zuzen Julianek nahi ez zuena. Hasierako tantuetan Josean Tolosak aurre hartzea. Baina momentuz ez da bere helburu hori lortzen ari. Ez da gutxiagorik ere gainera. Beste sake zital bat, Retegi jaso bai baina kanpora. Haze sakea egin dizkion bi jarraian Josean Tolosak. Aurrelaririk onenak ere firmatu egingo lituzken sakeak. Eta Julian Retegi oso urduri eta azarra ikusten dugu. Pelota horrekin ez dagoela gustora. Eta diruari dagokionez ere aldaketak. Partiduaren hasieran 1500 eiukatzen zuten artekariek Julian Retegiren alde. Une honetan 1700 dago eta azpitik 500.000. Oraingo sakea ez da hain ona izan. Josean Tolosak atzera, Retegik aide sartzea erabaki, hala ere ez du ondo eraman. Josean Tolosa pelota atzeratu. Oraingo amezketarra nagusi da. Josean Tolosa berriz ere atzera, errebote ingururaino. Retegik eskerrez ondo eraman. Berriro atzera, Josean Tolosa. Retegi atzeko kuadroetan defendituz. Tolosa indartu berriz ere. Retegik eskerrez ekarri. Baztertu egin zaio pelota hori, baina Josean Tolosak ere asko atzeratu du eskerrez. Retegik eraman. Eskerreran. Josean Tolosak zabalera orain. Julian Retegik berriz, baina indar gehiegirik gabe. Josean Tolosak atzera berriz. Julian Retegik eraman eskerrez. 6. kuadro ingurutik amezketarra. Retegi pelota gehiagi gozatu gabe. Dejada urrunetik, baina Retegi aurrez mobitu da. Ikusi egin du zer egin behar zuen Josean Tolosak. Eta tantua egin du Julian Retegi. Ikusi egin du Julian Retegi Josean Tolosaren intentzioa. Eta aurretik mobitu da. Bestela, behar bada ez zuen harrapatuko pelota hori. Ikusten merezi, hor dago. Dejada bota aurretik Julian Retegi aurrerantzikoa. Horri esker eta bere hanka bikainei esker pelotakada ona eman du. Eta ezin izan du aidez ekarri pelota hori Josean Tolosa. 1 eta 4 eta 2 pelotariak hor daude. Euren botilleroek erabiltzen dituzten eserleku horietan eserita atsedenaldia hartu. Hor dago berriz ere aurrekaldetik ikusita lehengo tantu hori. Julian Retegi Tolosak dejada egin aurretik aurrerantzikoan. Eta eskerrak horri. Bestela, dejada oso ondo botatakoa izan da, txapa gainean zen, ez zuen asko behar txapa jotzeko ere, eta efekto handiz, beti egin ohi duen bezala, eta aurreko horma jo bezain Leicester, behera egiten duten dejada horietakoa. Josean Tolosak beti egin ohi dituen dejada horietakoa. Eta eskerrak bai, berarentzat, noski Julianentzat, dejada egiten hasi aurretik abiatu denari. Dena den, hala ere, etzenez oso erraxa hori eramatea, ezkerrez sartu behar izan du kantxaren nahiko zabalean, eskuin aldean, baina ezkerrez oso ondo kostatu du pelota, eta lehendabiziko tantoa horrelaxe lortu du. Eta normalean, horrelaxe aprobetxatu hori ditu. Julian Retegik, kontrarioak ongi egiten ez dituen gauzak, eta kontrarioak bere burua saltzen duen bakoitzean, horrelaxe aprobetxatu hori du Julian Retegik. Dena den, momentuz behintzat, Tolosa da gauzarik politenak eta ikusgarrienak erakutsi dituena. Ez da sake oso zitala, Tolosak oso ondo erantu, baina gora. Indar gehiegi eman nahi zion pelota horri,
eta Retegiri apuntatu beharko diogu sake moduan, baina hau eta lehengo tantua konparatzeko modukoak dira. Oraingoan ere ez da Retegiren meritua izan, Josean Tolosaren utza baizik. Eta lehengoan Tolosak ez du utzegin, Tolosaren dejada oso ona zen, baina Retegik asmatu egin du bere intentzioa eta horregatik harrapatu. Dena den, Julian Retegik nahita ez saiatu behar du Josean Tolosaren ezkerraren bila eta sakeen errestuetan ezkerrez sartzera behartu behar du. Oraingo sakea bai, oso ona, baina Josean Tolosaren erantzun ere bai. Retegik ez du hor gozatu, Tolosa berak ere ez. Retegik atzera, baina eskubiz berak ere aipatu du behin baino gehiagotan, ez duela lehengo nerbioa. Ezkerrez ostera gehiago gozatzen duela ematen du. Erdi ut egin du oraingoan ezkerrez. Julian Retegik, baina berriz ere Josean Tolosaren dejadori ondo harrapatu, Josean Tolosak berak ere bai. Sotamanos Josean Tolosa alduen moduan defendituz. Julian Retegik dejada, ez da ondo atera. Tolosa jaso eta Retegirentza berriz lana. Tolosa orain dominatzaile, dejada berriz. Julian Retegik oso ondo harrapatu. Tolosak ekarri, tantu polita benetan ikusten ari garena. Osta ibili da Julian Retegi, baina tantu egin du. Azkenengo zentimetroak aprobetxatu ditu Julian Retegi. Goiko txapatik oso hurbil zen pelota hori, baina ondo atera zaio, ezin hobeto, eta Josean Tolosak ez du mugitu ere egin nahi izan alpera izena. Hala ere, orain arteko tanturik politena, zalantzarik gabe, ikus dezagun berriz. Hor dago, bien arteko burruka bizia eta Julian Retegik oso gora, goiko txapatik 3 zentimetrotara gerituko zen, baina horixe egin behar zuen Josean Tolosak gainditzeko, gainetik pasatzeko. Hor dago Julian Retegi. Josean Tolosa behin bitartan aldageretan dago. Retegi ez da Josean Tolosa bezain handia eta gutxiago nekatzen da. Partida zenbat eta luzeago izan, Tolosaren alde izan daiteke, neurri baten, esan nahi dugu, atzeden aldi asko Tolosaren mesederako. Julian Retegi asko gutxiago nekatzen baita, baina orain Julian Retegi berak ere aldageretara joate erabaki du, Martin Ezkurra bere alboan duela. 3 eta 4 markagailuan, 4 tantu egin ditu jarraian Josean Tolosak hasieran, orain Retegiren erreakzioa etorri da, eta gauzak oso parekatu. Benetan oso gora bidalitako pelota izan da hori, Julian Retegik goi-goiko losan, eta ez goi-goiko losan bakarrik, goi-goiko losaren goi-goiko zentimetroetan izan da pelota hori, eta noski amezketarrak bere alaxe antzeman dio, han ez duela zereginik, eta atzera abiatu ere ez da egin. Eta 3 tanturekin benetan erabat aldatu da partidua, eta erabat aldatuko zela pentsatzen dut dirua ere, laizter jakingo dugu zer den artekariei goiukatzen dutena. Dena den, Josean Tolosa benetan ondo ikusten ari gara partidua hasiera honetan, eta uste dut hemengo pelotazalerik gehienak ere desente harritu dituela Josean Tolosak hasierako tantu hauetan atera duen suak eta karrak. Tantu honek bi gauza erakutsi dizkigu. Alde batetik Josean Tolosa dejada behin baino gehiagotan egingo duela partidu honetan, sarritan egingo duela, baina orain arte behintzat Julian Retegik denetan asmatu du Josean Tolosaren intentzioa. Eta beste alde batetik Josean Tolosak bere sotomanoari esker dominatzaile izatera berehala pasatzeko habilidadea eta errestasuna duela. Bi gauza horiek behintzat erakutsi dizkigu tantu honek. Josean Tolosak zalantzarik gabe partidua hasieran dejada batzuk egiteko asmoz kantxaratu da, hortaz ez dago inolako dudarik, Julian Retegiri abisu batzuk emateko besterik ez baldin bada ere, eta berak pelota jo behar duen bakoitzean atzea ez ezik aurrea ere zaindu beharra izan dezan. Eta orain arte, abisuak eman dizkio Julian Retegiri, baina abisu horiek abisu bakarrik izan dira, eta orain arteko dejada guztiak ondo jaso dizkio Julian Retegi, eta aprobetxatu ere ongi egin ditu erasundarrak. Behar bada horregaitik hemendik aurrera gutxiago saiatuko da Josean Tolosa. Julian Retegi oso konzentraturik dagoela ikusirik, eta badirudi gainera
Jose Antolosak egin ditzaken dejada horiek ondo preparatu dituela aurreko entrenamentuetan. Bueno, diruari dagokionez, gauza bitxiak zalantzarik gabe. Partidu hasi aurretik, 1500 Julian Retegiren alde. Orain, Josean Tolosa 4 eta 3 irabazten ari denean, edo 3 eta 4 irabazten ari denean, eta partidu hasiera oso txukuna eman duenean, 1000 Julian Retegiren alde. Beraz, lehendabiziko sakea atera duenean baino, nabarmenago dirua Erasundarraren alde. Badoa berriz ere Nafarra sakea egitera. Sake zitala izan daiteke, eskerrera baztertua, Jose Antolosak ekarri osta, eta ase utza egin duen Julian Retegi. Izugarrizkoa. Pelota horiek batutan arriskutuak gertatzen dira. Jose Antolosak osta ekarri du sakea, txokoan gelditu da pelota, ikus dezagun berriz, hor dago, sake zitala zen benetan, Jose Antolosak ekarri egin du, baina bat ere gozatu gabe, txapa gainean gelditu da pelota, eta horiek zarritan arriskutuak izaten dira. Julian Retegi gestu botea ondo kalkulatu, behar badak eusaba baino gehiago pasatuko zitzaion burutik ere, bertan pelota ustea edo atzeratzea, eta azkenen ez du egin ez bata, ez beste. 5 eta 3, edozein kasutan, tantu garrantzitua izan daiteke, launako berdinketa izatetik, bitantutako diferentzia izatera pasatu baita, Jose Antolosa, eta sakea bere alde. Normalean horrelakoetan eta kontrarioa oso atzean geratzen denean, beti pelota joa aurretik atzera begiratu ditu Julian Retegik, baina pelota hori oso aurrera joan zaio, eta ez du begiratzeko betarik ere izan. Dena den, pelota berak uste baino laburragoa geratu zaio, eta gaurkoan badaramatza pare bat huts, berak oso gutxitan egin ohi dituen horietakoak. Jose Antolosak ekarri, Julian Retegik atzera, Tolosak ez du gehiegi gozatu, baina ere indartu atera da pelota hori, Retegik atzera, eskerrez Jose Antolosa jaso behar, zabalean pelota, kantxa erdira hauek izan da, Retegik atzera, Sotamanos, ia botera baino konfiantza gehiagoz, sartu da Jose Antolosa, eta ia indar gehiago eman diola esango genuke. Berriz amezketarra. Pelota atzeratu nahirik eta lortu du atzeratzea. Julian Retegik eskerrez eraman. Jose Antolosa berriz pelota atzeratu. Ondo Julian Retegik ekarri. Jose Antolosa berriz atzera. Eskerrez ekarri behar Retegi. Oso justu ibili da hor. Jose Antolosa lehenago Retegiren tantua bezain justua izan da hori. Eta tantua, orain tantua Julian Retegirentzat. Nik ez dakit apropos egin duen ala ez. Osta eraman du pelota hori, baina bazirudien errez eramateko moduko pelota zela Julian Retegirentzat. Hala ere indarrik gabe, Tolosa mugiarazteko edo behar bada. Hor zabalean utzi du pelota, ikus dezagon berriz. Hor dago, itxura baten ondo eramateko moduko pelota zen, baina zabalera mugitu nahi izan du itxura baten. Jose Antolosa, eta hor Jose Antolosak utz egin du, hau ere pelota erreza zen, baina zarritan justu-justuan txapa gainera joaten diren pelota horiek ez dute bote normala ere ematen, eta hori Jose Antolosa bezalako gizon handi batentzat, eta aurreko kuadroetan ohituta ez dagoen batentzat, oraindik ere arriskutuagoa, eta hori gertatu zaio hor Jose Antolosari. 4 eta 5, oraindik amezketarra aurretik, eta Xabire Urtzitze zein da tantu honi buruzko iritzia. Badirudi Julian Retegi intentzio pizka bat bazuela pelota horretan, naiz eta behar bada berak uste baino ere hobeto atera. Bai, ni pizka bat harritu egin hau, Julian Retegi normalean hain atzetik botatzeko modukoa ez da pelota hori berez ara, baino eskuina luzatzeko postura hortan bazirudien zerbait egin nahi zuela. Ez zela pelota atzeratzea bere helburu bakarra, ez dakit, niretzat nahikoak harrigarria izan da, baina behin eta berriro esan beharra dago, askotan onak diruditen pelotak izaten direla txarrenak. Askotan pelota sakean ere, kantxa erdira doan pelota esan liteke
baztertzera ez doan ez, eramateko modukoagoa behar duela, baina eskuinera doazen sake horiek ere askotan txarrenak hoiesek izaten dira. Eta txapa gainera ozta iritsitako pelota horiek ere oso gutxitan egiten dute bote jatorra. Hor ere, txapa gainera ozta iritsi da eta botea eskuin aldera egin du. Eta horretxek pixka bat nahasi du Josean Tolosa. Lehen txogor ikusi dugu banderatxo bat, Retegi bigarrena hamarkadaren bila jartzen zuen, eta gaur irabazi ezkero hamarkada hori beteta legoke, 80an hasi zen txapelak irabazten, eta 89 garrenekoa irabazi ezkero 10 garrena izan diteko. Josean Tolosak sakea orain ere justu-justua, baina oraingoan ez du Retegik utz egin, eta bere sake onari esker lortu du tantua. Bosnako berdinketa. Sake oso ona, eskerrez eraman osta Josean Tolosak, eta oraingoan ez du pelota horren boteak ustekabean harrapatu Julian Retegi. Zabalean egin du dejada, hor duzu, Naiz eta Zabalerantz atera botea, Zabalean egin du dejada Julian Retegik eta 5. tantu. Bosnako berdinketa. Irua 1000 eta markagailuan lehendabiziko berdinketa. Lehendabizi 4 eta huts aurreatu da Tolosa, ondoren 3 eta 4 jarri da Retegi. Tolosak egin du bere 5. tantua eta azken biak jarraian egin ditu Erasundarrak. Beraz, Bosna lehen berdinketa eta 1000. Beti ere Erasundarraren alde noski. Sake luze egia. Julian Retegik oso indartu jodu oraingoan. Lehengoetan pelota gehiago moztu du. Oraingoan oso luze aterate erabaki du eta 10-15 zentimetro batik luze egia izan da Sake. Oraingoan bai sake motza, Josean Tolosak eskerrez jaso, Retegik atzeratzeko aukera, eta ez du arpelik galdu, baina hor Sotamanoz oso seguru eta indartu Josean Tolosak. Berriz atzera, oraingoan eskerrez eragozpen gehiago izango du Amezketarrak, ala eraman, oso ondo, aide sartzeko modua, Zabaleran, heldu egingo da Josean Tolosa, dejada bertan eta txantua. Tantua egin dio Josean Tolosak, tantu bikaina benetan, Julian Retegi behar da konfientza gehiegi zuen, aide sartze erabaki du eta Zabalera bidali. Behar da inork ez zuen uste Zabalera bidaliko zuenik, baina pelota Josean Tolosarentzat errez gelditu da. Eta oraingoan Josean Tolosa berak ere hanka bikainak erakutsi ditu eta gainera dejada egiteko habilidadea ere bat. 5 eta 6, 6 eta 5, zeuen nahi dozu modu. Konfiantza sartu da bai hor Julian Retegi, baina Josean Tolosak ezkerrez 8 erditik eraman duen pelota hura oso bombeatuta eraman du. Eta ondoren Julian Retegik utzi duen ura ere ez da indarrez utzitakoa izan. Antxe indarri gabe Zabalean utzi nahi izan dio. Eta Josean Tolosari Zabalera iritsi eta iritsi ez ezik beste dejada bat eginez bere 6. tantua lortzeko hastia eman dio. Beraz, 6 eta 5, lehen berdinketa hori berriro ere desegin da, eta Julian Retegik oraindik ez du lortu markagailuan Josean Tolosari aurre hartzerik. Josean Tolosa Miguel eta Mendia bere botileroarekin aldageletara joan da bien bitartean, eta gaurkoan ere makina bat atsedenaldi izango ditu, eta atsedenaldi horiek lehenago ere aipatu dugu Tolosaren mesederako dira, ez dago inolako zalantzarik. Orain Julian Retegi bera ere badoa aldageletara. Eta aldagelei bina bisita egin dizkiote orain arte lehendabizi Tolosa sartzen da beti, baina Julian Retegik jarraitu egin di orain arteko 2 aldi horietan, eta bakoitzak 2 bisita egin ditu beraz aldageletara. Dena den, kantxako eserlekuetan ere atsedenaldi desenterik hartu dute bi pelotariek Josean Tolosak batipat. Errekuperatzeko denbora pixka bat behar izaten du Josean Tolosak,
nekatu ere Julian Retegi baino gehiago nekatzen da, batetik bestera kilo desentez gehiago ibili behar izaten ditu kantxan, nekatu gehiago egiten da, eta rekuperatzeko ere denbora gehiago behar izaten du. Dena den, bete egiten da, nekatu baino gehiago bete egiten da, eta denbora pixka bat hartzeko modurik izan ezkero ondo rekuperatzen da Josean Tolosa. Badoa Josean Tolosa sakera, kantxa erdira sake hori, hala ere bote arraro samarra eman du, baina Julian Retegik ondo jaso. Atzera Josean Tolosa, eskerrez Julian Retegik eta ezin izan du eraman Julian Retegik. 7 eta 5. Gor jotzen ari da Josean Tolosa eta orain arte bere armarik onena hori izan da. Indartu jotzea, dejada egin duen bakoitzean Julian Retegik ondo harrapatu bai ditu dejada hori. Josean Tolosaren azken sakea, ez da berak nahi bezala jotako izan seguru asko, zabalera joan zaio, baina Julian Retegik berak daki beste edonork baino hobeto, horrelako sakeak ere oso arriskutsuak direla. Eta besoa, bere eskuin besoa, pixka bat kuskurtu eta pixka bat batuta erantzun dio horrelako pelotei besoa libratzen hasi ezkero, askotan ies egiten dutelako. 7 eta 5 eta Josean Tolosa sakea. Oraingo bai, sake zitalagoa, eskerrez ondo jaso Julian Retegik, dejada zabalean eta tanto egin duen Josean Tolosa. Hori bai ez egoela inondik inora harrapatzen. 8 eta 5. Oso ondo Josean Tolosa, lehenengo sake bikaina egin duelako. Sake hori jasotzearen nahikoa zen Julian Retegirentzat, ikus dezagun berriz. Sake oso indartua, gurutzatua, eta eskerrez hormaren ondotik Julian Retegik atzeraririk onenak bezala jaso du. Baina gero, hor aurrean egindako dejada horretara, ez zegoen inondik inora heltzen. Berriz ere amezketarra sakea egitera doa. Lehenagoko tantua ikusten ari zarete, baina Josean Tolosaren sakea orduzue berriz. Retegik erantzun, alare indar gehiegirik gabe, Josean Tolosa atzera. Berriz ere atzera oraingoan eskerrez, errebote ingurutik Julian Retegik eraman behar. Oraingoan ez du gozatu amezketarrak. Ez da Julian Retegik ere. Errebotera joan daiteke pelota hori, bai. Errebotera joan da eta Josean Tolosaren 9. tantu. Izugarrizko indarrez jotzen ari da Tolosa. Izugarrizko indarrez. 9 eta 5. Ikus dezagun tirua nola dagoen, Xavier. Tirua 1700 oihukatzen dute orain. Ez? Baina parean jarri da. Parean jarri da, bai. Orain dela tantu bat ari ziren 1700 oihukatuz, eta orain 1000 gorri. Beraz, dirua berdindu egin da, eta tantu horrek sekulako aldaketa ekarri du bai, diruari dagokionez ere. Eguerdiko 12 gain-gainean ditugu. Pelota partiduetan eta beste eginkizun batzuetan, baina bereziki pelota partiduetan ohi denez, ordu honetan Angelusa. Eta guk tartetxo hau iragarkientzako aprobetxatuko dugu. Beraz, oraintxe arte, aurrera estudioetako lankile. Berriz ere zuekin, pelotazale guztiokin, Anoeta pelotalekutik. Gaurkoan Angelus motza, Angelus laburra izan dugu, eta berriz ere jokatzeko moduan daude bi pelotaria. Luis Aranalde apaize izan da urtero bezalaxe gaurko final honetan Angelusa errezatzen, eta bera pelotazale ez ezik, pelotan jokatzen duena da, eta badaki horrelakoetan ozteak zenbateginako kalteak ekartzen dituen, eta horrexegatik Azezakea egin duen Josean Tolosa. 7. kuadro inguruan eman du botea, eta errebotera joan da pelota. 3. tantua beraz sakez, Josean Tolosa gortutakoa, 10 eta 5, eta gauzak ezin hobeto doaz amezketarraren. Pelota hori bala bat bezala atera da, orduzu, botea 7. kuadroan eman, eta 10. zuzen-zuzenera. Sake harrigarria, eta Josean Tolosak sakearen bitartez 3
tantu lortu ditu jadanik. 3., 4. eta 10. hause. Oraingo ez da errebotera joan, baina gutxi falta izan zaio. Julian Retegi jaso egin du. Jose Antolosak atzera, oso indartzu, Retegirentzat lantxarra oraingoan ere, eskerrez eraman, osta. Jose Antolosak bertan egin du dejada, Julian Retegi gatzetik etorri eta tantua egin. Tantua lortu duen Julian Retegi. Jose Antolosak konfiantza osoa zuen bere dejadaren gan, baina Julian Retegik atzetik hanka bikaina dituela erakutziz heldu eginda. Orduzu, Jose Antolosak ez duen uste Julian Retegi helduko zenik, baina dejada bota duenerako bere gainean zeukan. 6. tatu, 6 eta 10, eta orain bi pelotariak aldageletan. Hala ere, tantu politak ikusten ari gara partidu honetan. Eta tantu hau goiti bera Jose Antolosa dominatu du, baina azkenean tantuaz jabetu dena Julian Retegi izan. Banakako partiduetan honelako xegozak gertatzen du. Bai, Jose Antolosak tantoa erabat dominaturik ikusi du. Eta alaxe izan du ez da dudarik. Julian Retegi atzeko kuadroetatik Josean Tolosaren pelotakadei erantzunez aritu da tanto osoan zehar. Eta tantoa dejadaz erabaki nahi izan du oraingoan ere Jose Antolosak. Lehen tantu polit eta ikuskarriak lortu ditu jokaldi ausart eta arriskutsu horren bitartez, baina oraingoan Julian Retegik beste zenbait alditan bezalaxe oso ondo erantzun dio, eta gauza bada pelota hoiek harrapatzeko moduko hankak izatea, hanka harinak behar dila zalantzarik ez, baina harrapatzeaz gain pelota gozatu eta Jose Antolosari buruz gain pasa dio. Beraz, 6. tantua Retegirentzat, eta berriro berdinketaren bila saiatu beharko du Nafarrak. Orain arte bintzat horrela joan zaigu partidua. 3 tantu bakoitzak jarraian, eta gero berdinketa. Adibidez, hasieran utz eta lau aurreratu da Jose Antolosa, hor irudietan espadrapo gehiago jartzen ari den pelotaria. Gero, bosna berdintu dute, ondoren, 5 tanto egin ditu jarraian Jose Antolosak, oso ondo jokatuz eta sake bikainak eginez, 5 eta 10 jarri da, eta orain 6 eta 10 dago. Eta diruaren gora beherak benetan ikaragarriak. Jose Antolosa 10 eta 5 jarri denean, beraren aldeko oihu batzuk ere jaurti dituzte aurtekariek. Orain, Julian Retegi tanto bakar bat egin du ordutik, 6 eta 10 jarri du markagailua, eta berriro dirua bere alde jartzeaz gain 1800 jarri du. Beraz, normalean tantu bakarrak 100 euroren balioa izan ohi du, gutxi gora bera, eta gaurkoan hori baino askoz ere eroagoa dabil dirua. Tanto bakarrarekin asko aldatzen dira gauzak. Jose Antolosa berriz ere kantxan dugu, espadrapo horiek jarri ondoren. Julian Retegi aspaldian zegoen kantxan bestearen zai. Eta espadrapo zati bat zintzilik du Jose Antolosak belaun parean, galtzetatik, kendu du orain, atzekaldera bota du eta atzeko epaileak kendu behar izan du espadrapo zati hori kantxat. Badoa Julian Retegi beste sake bat egiten. Gogoratu 6 eta 10 markagailu. Ordoa Retegiren sakea luzea, oso luzea, errebote ingurura, baina Jose Antolosak oso ondo erantzun dio. Julian Retegi orain zabalera, eraman Jose Antolosak, oso ondo eraman ere. Retegi atzera, sotamano sartu da Jose Antolosa, oraingoan osta. Erdiut Julian Retegi, Jose Antolosak ere asko gehiago gozatu ez. Retegi orain atzera, baina jokoa parekatu eginda. Jose Antolosak orain dominatzaile izateko aukera, berriz ere dejada, Julian Retegi oso ondo harrapatu eta goitik bidali pelota, Jose Antolosak eraman sotamanoz, justuan, utz egin du Julian Retegik, hala ere tantua jarraitu egiten du, berriz sotamanoz, Jose Antolosa, zabaleran, Julian Retegi atzera, eskerre sartu behar eta
ezin eraman Jose Antolosa. Hala ere, tantu honetan Julian Retegik bi aldiz izan du gutxienez, tantua bere alde erabakitzeko aukera ezin hobea, baina alperrik galdu egin du bietan erdi utz egin duelako. Orduzu hauetariko bat. Hau azkenengo pelotakada da, eta hor tantua lortu du, baina aurreko bietan aukera ezin hobea zuen eta ez du bat ere gozatu, Xavier. Ez du bat ere gozatu ez, eta benetan ni behintzat oso harriturik nauka Julian Retegiren jokuak. Jose Antolosa berea ematen nahi da, eta buruz-buruko partiduetan normalean duen hori ematen dakiena da, eta kantxan sufritzen dakiena, eta gaur ere Jose Antolosa bere hori oso ondo ematen nahi da. Baina Julian Retegi da inundik ere bererik ematen ari ez dena. Oso gutxitan ikusi dugu Julian Retegi, bai binakako eta bai buruz-buruko partiduetan, hainbeste aukerako pelota alperrik galtzen. Gaur aurrean eta ondo kontrolatutako pelotak eta bote jatorra egindako pelotak inundik ere gozatu ezinik dabil, eta gauza bada nervioa galduta pixka bat izatea, bereak ere garbia aitortu baitu hori finala aurreko egunetan, baina pelota inundik ere ez da gozatzen ari. Ezkerrez pixka bat gehiago bai, baina eskuinez pelota asko, aukerako pelota asko alperrik galtzen eta gozatu gabe uzten ari da. Gainera, esan behar da, Jose Antolosak ez duela utzik egin esateko. Joan den partiduan, semifinalen hain zuzen Galartaren aurka, garai honetarako utz batzuk egin zituen Jose Antolosa, baina gaurkoan ez du utzik egin. Eta hori da harrigarria. Tantu berri bat jokatzen ari dira bi pelotari hauek, Jose Antolosak orain erdi utz, Julian Retegik ere ez du asko gehiago gozatu, zarritan beti joaten diren pelota horiek ez dira oso onak izaten. Berriz, Julian Retegik atzeratu egin bai ezin, Jose Antolosak ere ez, orain Julian Retegik pizkaba gehiago, eskerrez Jose Antolosak eraman, Retegik entzat aukera ona izan daiteke, sotamanos Jose Antolosak zabaleran, Julian Retegik atzera, horrezta ondo kolokatu Jose Antolosa, hala ere eraman egin du eskerrez, ikusi egin behar orain Julian Retegi zer egiten duen, eserrez. Pizka bat konzentrazioa galduta edo dabil Julian Retegi. Indartu ostera Jose Antolosa, bereak eta bi eginez. Oso ondo eskerrez, eskerra ere asko hobetu du, ozean, Tolosak eta orain bai. Julian Retegi bigarren aldiz egin du dejada partidu honetan, lehenengoan ensaio ondo atera, bigarren honetan bai. Jose Antolosa ez da mugitu ere egin, mugitzeko moduko dejada bazen, baina badirudi Tolosa nekatuta ere badagoen. Pixka bat betetzen ariko da Jose Antolosa. 18 tantu joan dira, eta partidua hasi denetik 40 minutu oraintxe bete dira. Eta pixka bat betetzen ariko da behar bada Jose Antolosa. Dena den pixka bat deskolokatuta eta hankageldian harrapatu du, ezustean harrapatu du Julian Retegiren oso ondo egindako dejara horrek Jose Antolosa, baina dena den azken tantu honetan bertan ere, naiz eta ia tantu osoan zehar dominatzaile izan den, gozatu gabeko pelotakada asko izan ditu eskuinez batipat Julian Retegik. Gozatu gabe ari da, ezinean ari da, eta oso gutxitan ezagutu dugu gaurko Julian Retegi hau. Oso nervioso jokatzen ari da gainera, eta bere burua inundik patxaratu ezinik. Edozein kasutan gauzak oraingoz nahiko parean daude, eta ikusi egin behar ze gertatzen den, baina Jose Antolosak inurk uste baino ez dutasun handiagoak pasaraziko dizkio behar bada Julian Retegi. Azkenean, ez dakigu zeinek bere ganatuko duen txapela, behar bada Julian Retegi dituen errekurtzoek zerikusia izan dezakete, baina nik uste hemen dagoen inortxo ere ez dela seguru, hasieran izan den bezain seguru behintzat, gero zer gertatuko den jakiteko ordua. Julian Retegi asko utzu egiten ari da, baina azken tantuetan gauza bat egiten ari da hasieran baino asko hobeto. Ikusi du Jose Antolosak bere eskuin sotamano horrekin
bosgarren kuadro inguruan jartzen denean min asko egiten duela, konfiantza sartzen dela eskuin Sotamanoz behin eta berriro, eta orain eskuin aldean harrapatzen dituen pelotak baztertzeaz gain bosgarren kuadro horretan baztertzen ditu. Eta horregatik ezkerra idez eta ezker Sotamanoz sartu ezinean atzeratu beharra izaten du Amezketarrak. Eta hortxe ari da, zerbaitetan asmatzen ari baldima da, Erasundarra. Beste sake bat egingo du berehala Nafarrak, eta hor dago Jose Antolosa erantzuteko prest. Sake luzea hau ere, Jose Antolosak eragozpenik gabe jaso ezkerrez. Julian Retegi gatzera, ez du aurrean komplikazio di nahi, gauzak oso seguru ikusten ez baditu behintzat. Ezkerrez hartu behar Julian Retegik, eta ezkerrez eskubil baino asko gehiago arrotzen du pelota. Berriz ere ezkerrez, eskubil baino asko zindartuago. Zabalerantz, Jose Antolosa ezinean ari da, baina ere pelota entregatu gabe. Ezkerrez, Zabalerantz, Julian Retegi orain atzeratu egin nahi, zazpigarren kuadrotik Tolosak ondo erantzun, berriz Julian Retegi, inork ez du komplikaziorik nahi. Jose Antolosak eraman pelota hori, Julian Retegik ezkerrez, Sotamano sartu da Jose Antolosa, aukera izan dezake orain Julian Retegik, berri Sotamanoz Jose Antolosa, eta pelota hori ez da helduko. Ez da helduko Jose Antolosa den pelota hori, 9-10, eta Jose Antolosak berakada ondisamarra izan du azken tantu hauetan. Julian Retegi ez dugu oso indartu ikusten, beste final batzuetan azaltzen den moduan, kontrario aurretik eramateko moduan ez dugu ikusten, justuko egiten ari da, pelota atzeratu, Jose Antolosari dejada botatzeko eta dominatzaile izatera pasatzeko aukerarik emanez, horixe bakarrik egiten ari da, eta Jose Antolosak badirudi Sotamanoz ere indar pizka bat eta segurantza pizka bat galdu egin du. Eta Julian Retegiren jokuan gauza bat gero eta nabarmenagoa. Gero eta pelota gehiago hartzen ditu Julian Retegik ezkerrez. Eta 3 terdi aldera joandako pelota asko eta eskuinez atzeratzeko berez egokiagoak liratekeen pelota asko ezkerrez hartzen ari da. Eta beraz, berak antzeman dio seguru asko, beste inork baino hobeto ezkerrez pelota askoz gehiago gozatzen, arrotzen eta atzeratzen ari dela. Epaileak dirudienez Jose Antolosari zutitzeko esan dio, eta horregatik txistu batzuk. Baina egia esan, atsedenaldiak orain arte asko izan dira, eta epaileak hori egiteko badu bere arrazoia. Denaren txistuak, batzun aldetik txistuak eta besten aldetik txaloak izatea ere ez da harritzekoa. Eta ez da izango harritzekoa araudirik egiten ez den bitartean. Hemen epaile bakoitza dabil, bakoitzaren eritzi eta erizpideen arabera. Horrela da, araudia egotez badago, gero konbentzio bat ere egin zen, baina ez dakigu zertarako. Inork jaramonik ez egiteko, alperrita bilerak egitea. Sake luzeegi egin du oraingoan Julian Retegik. Eta partiduko lehen da biziko pasa izan da zuzen. Lehen da biziko pasa Julian Retegi entzat. Jose Antolosak lehenago egin du. Bai, Jose Antolosak bat egin du. Oraingoan beharra da sake motza egiten ahaleginduko da Erazungoa, Ordoa. Hala ere, luze zamarra egin du. Jose Antolosak eraman, baina ez dakigu helduko den, ez. Julian Retegiren bigarren tantua sake. 10 berdinketa. Orain arte nere ustez, bi pelotariek orain arte esan duten, maiz errepikatu duten esaldi bati arrazoia eman behar zaio. Jose Antolosak berak esaten zuen, partidua irabazi dezakeela, eta dezakeela.
baina hortarako berak ondo jokatu beharko duela eta Retegi gaizki. Hori horrela izan den bitartean, bera ondo eta Retegi gaizki aritu den bitartean, hori bete da. Baina Julian Retegi pixka bat pelota gozatzen eta situazioa kontrolatzen hasi den bezain azkar, berdinketa lortu du. Sake Zitala, hala ere Jose Antolosak oso ondo eraman. Julian Retegi eskubiz atzeratu egin nahi. Zazpigarren kuadrotik Jose Antolosak erantzun, zabalera pelota hori. Julian Retegi, txapapera Julian Retegi. Intentzioa oso ona zen, baina txapapera atera zaio Tejada hori. 11-10, Jose Antolosa berriz ere aurretik jarri da. 10nako berdinketa lortu duenean, behar bada Julian Retegik konfiantza pizka bat hartu du eta arriskatu egin du, baina gaizki atera zaio arriskate hori. 11-10 eta orain Jose Antolosak izango du sake. Edozein kasutan badirudi partidu honetan emozioa izango dela nagusi. Hor dago Jose Antolosaren erantzun. Jokoan libre ikusi du hor tartetxo bat Julian Retegik. Tantoa nahiko ondo dominatzen ari zen ordura arte eta behar bada Jose Antolosa ez ustean harrapatuko zuela pentsatu Tejada horrekin eta txapa gainera irten izan balitzaio seguru asko tanto izango zen. Baina arriskua ere berekin du Tejadak eta oraingoan txapapera irten zaio Tejada hori Julian Retegiri. Lehen 2 tantu zituen Tejadaz lortuak, 5garrena eta 8garrena eta 11garrena ere modu berean lortzen saiatu denean txapapera joan zaio. Momentu honetan ez dago diru movimentu gehiegirik, artekaria kantatzen, eta gaurkoan artekari pila bat badago behintzat, ez ditugu kontatu, baina 20 gora izango dira behar bada, edo horri inguruan. Bien bitartean, Jose Antolosaren Sake Zitala, eta Julian Retegik ezin jaso. 4. tantua Sakez Jose Antolosaren ta. Oso ondo ateratzen ari da. Retegi bera baino ere, ia hobeto esango genuke. Dirua 1.600 dago eta 400.000 azpitik. Partido hasieretik 50 minutu bete dira une honetan. Jose Antolosaren sakea berriz ere oso Zitala eta tantua izango da. 5garrena Sakez, 13-10 eta hemen badirudi bakoitzak beti ere 4 tantu egiten dituela jarraia. Orain arte markagailuak hori irakutsi digu. Eta jakina, horrela jarraitu ezkero, 22garreneraino zeinek egiten duen takada hori lehenago, hori izan daiteke erabakiko. Dena den, orain arte Julian Retegik izan dituen takada horietan, berdintzea besterik ez du lortu. 5nako berdinketa lortu du, 10nako ere bai, baina markagailuan aurre hartzerik, oraindik ez du tantu bakar batetan ere lortu. Sake orain oso laburra, oso motza Tolosak egin duena, baina Julian Retegik ondo erantzun dio. Retegik gatzek aldetik ekraman behar pelota. Erasukoak utz, txapapera. Erasukoak utz egin du. Eta lehenago Jose Antolosak izan badu beraka da, orain badirudi Julian Retegi dagoela pixka bat tokiz kanpo edo horrelako zerbait. Jose Antolosa bere jokua egiten ari da eta Julian Retegik ez du orain arte bererik eman, ez da urrik ere gainera. Eta partidu honetan zehar hutsak dira nagusi, tantu polit batzuk ere ikusi ditugu, baina dena den huts asko eta asko ikusten ari gara partidu honetan. Eta orain arteko 24 tantu horietatik asko erabaki dira bataren eta bestearen hutsen ondoren. Jose Antolosaren txaloak.
Sake hau egin du. Julian Retegi ondo erantzun eskerrez. Jose Antolosak atzera. Indartu gainera. Eskerrez berriz ere Julian Retegi. Eskubiz baino konfiantza gehiago duela ematen du. Jose Antolosak atzera. Eskubiz aidez Julian Retegi. Jose Antolosak berriz atzera. Eskerrez Julian Retegi eraman egin du. Jose Antolosak bi hormetara kanpora. Kanpora joan zaio. Jose Antolosari eta ase aukera galdu duen hor amezketan. Ase aukera galdu duen 15. tantua egiteko. Orduz bere aurpegia eta nik uste nahiko adierazgarri du. Eskerrez Julian Retegi eraman duen pelota hori oso zaila zen. Hala ere, Jose Antolosak izugarrizko aukera izan du tanto egiteko eta bi hormetako hortan kanpora bidali du. 11 eta 14. Ez da ezain gaizki egindako ere izan, Jose Antolosak bi aukera zituen. Atzera jo edo aurrean pelota gurutzatu. Ez zuen besterik egiterik. Dejada bat bere burua saltzea zen inungo zalantzarik gabe. Naiz txokoan edo naiz zabalean egin. Eta pelota aurrean uztekotan bi hormak egin eta pelota gurutzatzea zuen aukera bakarra. Hori egin du, ez zegoen gaizki eginda, baina horrelako gauzak egiten ohituegia ere ez dago amezketarra, atzelaria izanik normala ere bada, eta indar gehiegiz gurutzatu du pelota hori. Eta eskuin marraz kanpo joan da oso nabarmen. Beraz, berriro Julian Retegiren takada etorri liteke. Denen pelotak dira pelotan egiteko modukoak, ez dago Jesus ze pelotadek hori esateko modukorik, baina ikusten denez, sakea hartzen dutenean min handia egiten dute eta tanto asko erabakitzen dira. Dirua 1700 Julian Retegiren alde. Eta markaga joan 11 eta 14 hiru tantuz goitik Jose Antolosa. Retegiren sakea. Zitala benetan, oso luzea, baina Jose Antolosak ezin hobeto erantzun du. Julian Retegi gehiegi gozatu gabe. Eskubiz estabil bat ere ondo. Orain Jose Antolosak ere antzerako zerbait egin du. Retegik orain asko atzeratu du. Jose Antolosak eskerrez ekarri. Retegik atzera berriz. Tolosak erdi ut. Eta Julian Retegi goiko txapara. Zeuek ere entzungo zenuten. Txapa hotza. 15. tantua Jose Antolosarentzat. Eta edozein gauza gertatu daiteke neurketa honetan. Jose Antolosa aldageletara joan da. Eta Fermin Erantzeta Murbil bere bila do. Ikur ezagun beste toki batetik azken tantu hori. Julian Retegi atzeratu egin izan du, baina goiko txapara joan zen. Orduzu Julian Retegi Martin Ezkurrarekin, bere osaba ere sartu da eta badirudia aholkuren bat eman nahi diola da horrelako zerbait. Behintzat barrura eraman du eta hor bildu da Retegiren klan osoa. Martin Ezkurra, Retegi Zarra, Juan Ignacio Retegi, Urzainki eta abar. 15 eta 11. 14 eta 10 galtzen egon ondoren, tantu bat egin du bai Julian Retegik, baina oraingoan ez da takadarik izan, eta oraingoan ez du berdinketarako biderik egin. 15 eta 14, Jose Antolosa aurretik, oraindik jendearentzat Julian Retegi da favorito, dirua azpitik 700.000 dago orain, baina tantoak aurrera doaz, eta Jose Antolosak jarraitzen du hemen nagusi dela erakusten. Gehiago jotzen ari da pelota eta batipat huts gutxiago egiten ari da. Diruaren kontua badakigu nola izaten den, Laris Galarza ere
ia partidu guztian zehar, Gasteizen jokatuko partidu hartan, favorito zen. Baina azkenean, badakigu, Josean Tolosa izan zela irabazi. Badoa, Gipuzkoarra sakia egitera. Eta Julian Retegi hor erantzuteko prest. Zabalera egin du sakea. Julian Retegi eskubiz. Josean Tolosa atzeratu. Berriz Josean Tolosa. Retegi eskubiz. Pelota goitik. Josean Tolosak ere atzera. Eskerrez hartu beharko du Julian Retegik. Horrela egin du eta eskubiz baino gehiago atzeratuz gainera. Berriz eskerrez, Julian Retegi. Josean Tolosa zazpigarren kuadrotik indartu. Julian Retegi eskerrez erantu. Josean Tolosak ere eskerrez. Ez du gozatu oraingoan amezketarrak. Julian Retegiri bote motza eman dio pelota horrek. Orain indartu Josean Tolosa. Eta oihu batzuk bera animatzeko. Berriz atzera Josean Tolosak. Retegik eskubiz erantzun. Ondo oraingoan. Dejada Zabalera. Julian Retegi heldu baina kanpora. Bizkorregi heldu da Julian Retegi tantu honetan. Asmatu egin du Josean Tolosaren intentzioa. Eta pelotara azkarregi heldu dela esan genezake. Ikus dezagun berriz. Tantu hau. Seguru asko bai. Bere alaxe antzeman dio. Hor ikusten da. Kasik pelota jo baino lehen abiatu da. Eta esan genezake bai azkarregi iritsi dela. Presa gehiegi izan du pelota horri erantzuteko. Eta ez du behar bezala gozatu. Zabaletik. Zabalera jotzeko intentzioa ere etzen berak atzeratzea nahi zuen, baina zuzenean eskuin marraz kanpo joan zaio eta diferentzia berriro 5 tantutakoa da Tolosarentzat eta hemen gaurkoan ez usteko desentea gertaliteke. Egin dezagun guk tarte txiki bat, bi pelotariak atsedenaldia hartzen ari dira eta guk estudiotara izturiko dugu momentu batez konezio. Gure agurrik beroena berriz ere anoeta pelotalekutik eta esan dezagun Josean Tolosak beste tantu bat egin duela. Oraingoan zuerte ere bere alde izan du, hor duzue. Hain zuzen ere hor eskerrez txapagainera atera zaio pelota eta hor duzue bere tantua, 17garrena. Orain bete sake bat egin du eta sakez tantu. Sakez egindako tantua 6garrena eta 18 eta 11. Julian Retegi oso azarre. Baina inork ez du bere azarre horren erruri. Eta orain, bate baino gehiago, hiru erreza ikusi omen du. Eta hor ari dira, jotake. Amazortzi eta 11 eta txapel erdia ia eskuetan duela esango benuke. Orain arteko diferentzi gaundiena bere alde, 7 tantutakoa. Eskerrez hartu da hor, Julian Retegi, ondo gainera. Josean Tolosak atzera. Julian Retegi ere ekarri. Erdi ut. Josean Tolosak orain berarentzat lanak eta gora. Gora bidali du Sotamano pelota hori, behar bada indartzui jo nahi izatea gaitik. Eramatera joan bali, seguru asko. Pelota ona izango zen. 12 eta 18. Julian Retegi. Saskiaren ondoan ikusten dugu, baina aukeratu du beste pelota bat eta probatzera doala diru. Hor dago Josean Tolosak Sotamanos jotako azken pelota hori, baina goiko koltsoira bidali duen pelota. 12 eta 18.
Eta kondizio hori, Josian Tolosak esaten zuen kondizio hori betetzen ari da. Julianek gaizki jokatzen badu, eta nik ondo irabazi dezaket esaten zuen. Eta momentuz kondizio hori betetzen ari da. Berea ematen ari da, Josian Tolosa, Retegi ez, gaizki jokatzen ari da. Ez dago beste esplikazioen beharrik, gaizki jokatzen ari da. Eta momentuz Josian Tolosa txapelaren bidean. Zabalera egin duzakea orain Julian Retegik. Oso atzera orain. Tolosa kalare eskerrez bikain erantzun. Haze indarra erakusten ari dan Josean Tolosa. Berriz ere eskerrez oso ondo amezketarra. Orain arriskatu behar duena Julian Retegi da. Esaten ari ginen momentuan arriskatu du. 7. kuadrotik ia eskerrez. Eta nik uste Julian Retegik bere burua galdutzat ikusten duen. Ez du tanto egiteko bide errazik ikusten, tanto bakoitzean asko subritu behar izaten du Julian Retegik. Oraingoan ezkerrez dejada txokoan egiteko modua ikusi du, ahal egindu ere eginda, baina oso nabarmen txapapera joan zaio. Eta 19. tantoa Josian Tolosarentzat, berriro partiduko diferentziarik handiena, 7 tanturen diferentzia, eta 3 tantu besterik izaizkio falta Josian Tolosari, lehen aldiz buruz buruko txapela irabazteko. Eta gainera, marka gogorra jarriko luke, Retegik iaz jarri ahal izan zuen marka berbera, binaka eta banaka txapelaren jabe egitea. Azken binakako txapelketa ladutxerekin irabazi egin zuen Josian Tolosak, Retegi eta Arretxeren aurka hementxe jokatutako finalean, eta lehendiziko aldiz banakako txapelketa irabazteko moduan da Josian Tolosa. Oraindik ere ez dago ezer erabakita, Julian Retegik errekursoak oraindik ere erakus ditzake, baina benetan buelta ikaragarria eman beharko lioke partiduari eta batipat jokuari. Josean Tolosak oraindik aldageleta jarraitzen du, oraintxe bertan aterako da. Bat orkantxara, eta orain asko lasaiago jokatzeko moduan dago amezketarra. Arriskatu behar duena, lehenago ere esan dugu, Julian Retegi da, lehen arriskatu du, baina bat ere konfiantzarik gabe itxura baten, 7. kuadrotik ezkerrez dejada egin nahi izan baitu. Eta dirua partiduaren hasieran 1500 zegoen, eta orain ere bai, baina Josean Tolosaren alde, 1500 urdin. Bate baino gehiagok, poltsikoak ustut eramango ditu etxera, eta besten batek beteta jakina. Josean Tolosak oraingoan ere oso atzera, pelota zitala Retegirentzat eraman egin du, baina Tolosak ez da heldu. Edozin kasutan Tolosak tanto egiteko aukera ezin hobea izango zuen. 20-12. Eta nik uste orain tiru ere amaituko zela. Hor dago Josean Tolosaren pelotakada hori. Oso gutxi beti, baina Retegiren erantzuna ez da heldu. Txaloak eta oiuak Josean Tolosarentzat, bedezakea kantxa erdira, Julian Retegik erantzun. Tolosak atzeratu, berak joko seguru egin behar du, hortan ez dago zalantzari. Partidu erdia baino gehiago irabazita baitauko. Erdi utori Retegik atzeratzeko aprobetxatu, Josean Tolosak oso ondo eskerrez.
Julián Retegi zabalean utzi pelota, Jose Antolosa heldu, eta Julián Retegi gezin jarta pelota hori. 21-12, eta orain bai, orain esan genezake, naiz eta pelota kontu hauetan haundiagoak ere ikusi, oraingoan esan genezake, Jose Antolosak txapel erdia baino gehiago eskuetan duen. Hogeita garren tantua egin du, ikus dezagun berriz. Jose Antolosak osta eraman pelota hori, Julián Retegi ez zuen itxaron nahi, zabalean utzi dio, berak nahi bezain ondo ez, Jose Antolosa justuan heldu egin da, dejada egin, Julián Retegi ustekabean harrapatu du dejada horrek, eta txapapera bidali du erantzun. 21-12. Hor dago, Julián Retegi Aides zabalean utzitako pelota, Jose Antolosa heldu, eta Julián Retegi ustekabean harrapatu du Jose Antolosak egindako dejada hor. Tolosa lasai aldageletan. Eta Julián Retegi kantxan, baina pentsako egongo da zalantzarik gabe. Hor duzu, orain bera ere aldageletara doa. Eta berriz ere bi pelotariak kantxan ditu. Txalo guzti hauek, zalantzarik gabe, Jose Antolosa dentzatik. Tolosa sakea egitera, eta partidunetako azken sakea izan daiteke. Ikus dezagun. Jose Antolosak zabalera atera du, Julián Retegi erantzun, dominatzeko aukera lare Jose Antolosak, horrela egin du, oso atera, Julián Retegi ezkerrez ondo ekarri, Jose Antolosa berriz ere atzera, Julián Retegi gerdi ut eginez aurrean, eta Jose Antolosa guta handiagoa, zabalera bidali du pelota. Haze utza egin duen Jose Antolosa. 13. tantua, Julián Retegiren. 13-21. Aukerako pelota zen, itxura baten. Jose Antolosak 22. tantu egiteko, baina hortu zuen. Ez du ondo sartu bere eskua, eta kanpora joan zaio, kontrakantxan. Julián Retegi orain beste pelota bat probatzen ari da. Hor duzu, Ez du beraz txapela galdutzat eman, baina hala ere orain arte baino asko hobeto jokatu beharko du bere 10. txapela lortu nahi badu. Bestela Jose Antolosak bere lehenengo lortuko du, eta esaerak dioena beteko da. 3. bai. Txaloa Julián Retegirentzat ere. Hala ere, sakea ez da ona izan, baina Jose Antolosak gutxe egin du, harrigarria. Sakea kantxa erdira, baina Jose Antolosak gaizki sartu du bere eskua, eta 14. tantua Julián Retegi.
Zakez irutantu egin ditu Julian Retegik eta 6 Tolosak. Badoa berriz ere azundua. Oraingo Zakez italagoa. Josean Tolosak ikarri ala ere. Julian Retegik atzera. Josean Tolosak ondo Aidez. Julian Retegik berriz ere atzera. Sotamano sartu beharko du Josean Tolosak. Biormetara bidaliz gainera. Julian Retegik atzera. Eskerreko horma jota indarra galdu du pelota horrek. Josean Tolosak erdi ut. Josean Tolosa heldu. Julian Retegik dejado horretara. Retegik Aidez edama. Josean Tolosak atzera. Berriz ere Retegi Aidez. Txistua berarentzat eta Josean Tolosak kanpora. Segurta egin duen orain gore Josean Tolosak. Txistuak izan dira Retegik Aidez eramandako pelota horretan, baina gure ustez pelota kada garbia izan. 15 eta 21. Josean Tolosa berriz ere aldageletaran doa. Lasaitzea oso garrantzitsua da. Bestela, berak orain 3 urte direla, lobek izan da orain, 3 urte direla, 86an, Galartzari 20 egindakoaren antzerakoa gertatzeko arriskua du, orduan 21 eta 7 galtzen zijoan, 22 eta 21 irabazi zion Galartzari, orain 21 eta 12 irabazten joan da Josean Tolosa, 3 tanto egin ditu jarraian Julian Retegik, eta edozein gauza gertatu daiteke, baina sorpresa handia izango litzateke. Edozein kasutan, eskupelotan, buelta handiagoak ere ikusi ditugu, eta tarteko Julian Retegi izan ezkero, sekula ez dago fiatzen. Xabier Euskitze segiro somatzen da hor, behekalde hortan. Bueno, aldageletarako bidean benetan serio sartu dira biak, eta serio sartu ezten bakarra Miguel Letamendia izan da. Jadanik txapela eskuetan ikusten duela dirudi Miguel Letamendiak, Josean Tolosaren botileroak, eta irripar pixka bat ere nabaritu nik bere aurpegian. Oraindik azken tantoa falta da, eta luze joan liteke batipat Julian Retegi delako aurka. Baina nik uste jadanik eskuan ere ikusten dutela, batipat Miguel Letamendiak esango nuke. Julian Retegi kantxan dago, oraindik Josean Tolosa ez da kantxaratu, baina oraintxe bertan egingo duela dirudi, bere kantxaratze hori. Lasai egoteko esan diote bere lagunek Josean Tolosari. Letamendiak hemendik pasadenean esan digunez, jaioa lehertu edo horrelakoren bat egin omen zaio, ez dakit jaio kontuak aipatzen zituen behintzat, eta dirudienez Josean Tolosak arazoak ditu bere eskuarekin. Horrelako zerbait izan daiteke, odolez beteta daukalako galtza, bere atzekaldean, egal baten hobek izan da, eta behar bada bai, arrazo izango du. Zake luzeegia orain, Julian Retegik egin duen. Argi dago, nunbaiten min hartu duela behintzat Josean Tolosak. Orduzu edola, argi eta garbi, eta hori zerbaiten seinale da. Edozein kasutan, zeitantutako aldea du bere alde, eta beti ere errezago da horrelako kasuetan alde moduan eustea. Retegiren sakea, zitala benetan, Josean Tolosak eraman, ase sakeak eramaten ari den Josean Tolosak. Eskubi sartu da, zabalera atera zaio pelota hori, berriz ere Sotamanoz, oso indartzu, eta sufritzen dakiela erakutiz, eskerrez ondo eraman orain Josean Tolosak, Julian Retegik atzera, Josean Tolosa eskerrez oso seguru, berriz atzeratu Julian Retegi, erdiut ez da gozatzen ari eskubiz, eskubiko eskuan izango du problema seguru asko.
Gustuan ibili da Tolosaren pelota hori. Erdi ut oraingoan ere Eskubiz. Hala ere, Julian Retegi gestu aprobetxatu. Berriz Eskubiz eramaten ari da pelota Josean Tolosa. Retegik eraman. Josean Tolosak ere bai. Nekatuta ikusten dugu, baina sufritzen dakien pelotaria da, eta bejala hori ezin lobean Julian Retegi. 16 eta 21. Josean Tolosa jota dago, nekatuta, eskuko minez, baina eusten ari da eta sufritzen jakiteak txapela balio dezake, Xavier. Bai, sufritzen biek ere badakite, eta gaurkoan nik uste biei tokatu zaiela sufritzea. Batetik, Josean Tolosari, pixu haundia darabilerako kantxan batetik bestera, eta ia 100 kiloiek horrela mugitzeak zalantzarik gabe betetasuna, nekea denak behar ditu berekin. Bestetik, Julian Retegiren sufrimenturik handiena eta nekerik handiena, seguru asko, pelota gozatu ezin hori izan liteke. Hala ere, Pedro Mari, nik esango nuke, Julian Retegik ez duela partidu osoan zehar, azken tantu honetan aina gozatu pelotarik. Horrela da, behar bada orain egongo da lasai, bere burua galdutzat ikusi duenean. Eta bestalde, Josean Tolosa nekatuta eta pizka bat urduri ikusten du momentuan hor duzue. Odoletan Eskubiko eskua eta nabaria da bere sufrimentu. Retegik hori badaki eta jokorik gehiena bere eskubira kargatzen aleginduko da. Amasei eta 21. 21 tantu horiek zama edo pisu handia izango dute Retegiren bizkarrean, baina Josean Tolosa ere azken tantu horretan ezinean ari da, eta horrek ere ez du bentaja handirik ematen. Argi dago hemen bataren aldekoak eta bestearen aldekoak daudela. Julian Retegiren sakea, Eskubiz eraman beharko du Josean Tolosak, horregaitik aterako zuen behar bada toki horretara. Berriz Julian Retegi pelota atzeratuz, eta lehenago Xabier Euskitzek esan duenez, behar bada inoiz baino gehiago gozatu. Eskubiz berriz ere Josean Tolosa, orain eskerrez Julian Retegi eta pelota zabaleran bidaliz, argi dago hori egiten aleginduko dela Retegi. Eskerraide sartu da Josean Tolosa, ondo. Julian Retegi gala ere tantua burutzeko aukera, orain gozutu aprobetxatu. Josean Tolosak eraman. Retegi atzera. Josean Tolosak eskerrez kanpora bidali du. Josean Tolosak eskerrez, 17. tantua Julian Retegirentzat. Eskerrez orain arte oso seguru eta indartzu aritu izan da Josean Tolosa, eta oraingoan uste gabeko utza egin du. Ikus dezagun berriz, hor duzu, Eskerrez indartzu sartu da, baina kanpora bidali du pelota, jente artera. 17 eta 21, eta nik ez dakit zein egongo den urduriago bietatik. Seguru asko Julian Retegiri partidua galdurik ikuste horrek eman dio ja pixka bat ardura gutxiago jokatzearen bentaja hori, eta seguru asko tanturik onenak hauexek izan dira Julian Retegirentzat. Azken tantuetan pelota ezkerrez eta eskuinez aurreko tanto guztietan baino askoz gehiago gozatzen ari da. Situazioa askoz hobeto kontrolatzen ari da. Pelota jo aurretik askoz gehiagotan begiratzen du atzera. Eta zalantzari gabe nik uste Julian Retegirik onena azken 2 tantu hauetan ikusi dugula. Ez dago zalantzarik, horrela da. Bestalde kontutan hartu behar da Tolosa ez dugula lehengoa eta ezin diola aurre egin. Horrek ere gauzak asko errezten ditu. Tolosak oraindik aldageletan jarraitzen du.
Eta Fermin Alonso eta Murgil beraren gana joan da, kantxaratu dedila esateko. Partidu hasi denetik ordu bete eta 23 minutu. Partidua luze doa. Baina kontutan hartu behar da, atsedenaldiak ere ugariak izan dira. Txaloa Jose Antolosarentzat berriz kantxaratu den unean. Berala egingo duzakea, Julian Retegi. Ordoa sakea egitera Julian Retegi. Sake zitala izan daiteke, baina eskerrez beti ere oso ondo erantzuten ari da Jose Antolosa. Oraingoan ez du gozatu Retegi, Tolosak eskubiz hobeto. Retegi berriz ere Tolosaren eskubiran. Honek ez du gehiagi atzeatu, baina bai desente. Jose Antolosa atzeatu nahi dik, Julian Retegik eskubiz erantzun, eta ondo gainera. Eskerrez hartu da Jose Antolosa pelota zabaleran. Julian Retegi inoiz baino gehiago gozatu, denago ere esan dugu. Eskubiz alduen moduan eraman Jose Antolosa. Asko sufritzen ari da amezketarra, baina sufritzeak kirolean asko balio izaten du. Eskubiz berriz ere Jose Antolosa, gora! Gora Jose Antolosak eskubiz. Ez du konfiantzarik, normala da, mindu eskubian. Eta 18. tantua Julian Retegiren. Orain tantu batzuk direla inortxok uste ez duena, orain gertatu daiteke. Xabier Euskitzek badirudi norbaitekin elkarrizketa egiteko modua duela, horrelako zerbait, Xabier? Bai, Pedro Mari, ondoan dugu Ginio Arrizabalaga, Jose Antolosarekin masajista lanetan eta era hortako lanetan aritzen dena. Ginio, zer du Jose Antolosak bere eskuin? Oso goiz, partidu gutxi hasita zehola arten, eskuan izan du sotamano baten sartu zaio atzaparrian, da nik uste izan du hori, kailo pixkate baka baino, tendoi harrapatu jo, da hoan berri demo ustin zurritzen nahi da, pelotik izan du gukitu eskubiakin, da hoan jintzaio berriz atzaparra lehtu, da odoletan daka, da ez da aguantatuko, hoan jazte aguantatu, baino kondizioetan ezilik jokatu. Bueno, hasieran pentsatu ziteken, hainbeste odoleta ikusita, behar bada aparatosidadea gehiago izango zela, mina eta kaltea baino dirudienez, kaltea ere desentea du, ezta? Bai, kaltea izugarri eta mina ere bai, eske beratza egin ezin zaio ukiture egin da minike arjaka. Eta kondizioetan pelota hori jotzia da, izugarrizko mina. Hoi golpero, buruan mina etxizu horrek. Eta beste luzeko partiduan, ondiken. Mila eskerrik, Ginio. Lehenago ere nabaritu dugu Jose Antolosa asko sufritzen ari zela, baina badu balorea hor jarraitzeko. Eta bereak eta bi egiten ari da. Sake zitala oraingoan ere, eskerrez oso ondo erantzun Jose Antolosak. Eskerrez bikainari da Jose Antolosa, orain erdi utz egin du Julian Retegik. Jose Antolosak atzeratu. Julian Retegik eraman. Eskubiz. Dejada egin du Jose Antolosak bere burua saldu. Sotamano sartu da Jose Antolosa. Orain bere burua saldu duena Jose Antolosa izan da, Retegik harrapatu Ormabilitako hori. Retegin eta berriz ere lana. Ondo eraman du Julian Retegik. Haze tantu ikusten ari gara nobengoa. Dejada Jose Antolosak, Retegik jaso, eskubizuz. Jose Antolosak, 19 eta 21 bat. Baina jentea zutitu egin da eta zutitzeko moduko tantua izan da. Tantu bikaina. Hala ere Tolosa zaleak burua eraginez ari dira. Txapela galtzeko arriskua ikusten baitute. Ikus dezagun tantua. Osorik ikusteko modukoa da. Bikaina benetan. Jose Antolosa dejada egin du. Normala da amezketarrak lehenbailen partidua amaitu nahi du. Sufritzen ari delako. Tantu bakarra falta zaio. Julian Retegik ez du utzik egiten. Eta berak saiatu behar du tantua egiten. Baina
tantu egiteko alegin horretan. Oraingoz ez du bere fruiturik lortu eta apurka Julian Retegi hurbiltzen ari da, 19 eta 21, Xavier. Gezurra dirudi, baina askotan zeinen gutxi behar izaten duen pelota bat kontrakantxara, txapapera edo gora botatzeko, eta orain zenbat kostatzen ari zaion Josean Tolosari azken tantu hau egitea. Hemen ondoan dauden bere zaletu batzuk horixe esaten zuten, ez ote du bat botako, horixe esaten zuten. Eta egia da, lehen hainbeste pelota bota ditu Julian Retegik, eta orain berriz hainbeste jokatzen ari da. Benetan, fizikoki ere oso ondo aguantatzen ari da Julian Retegi, eta azken tantu hauetan ikusten da hori. Julian Retegirik onena ez dago inongo dudarik, lehen oso gezke jokatu du, eta oraintxe ari da bere neurria ematen Julian Retegi. Agian beranduegi izan liteke, oraindik aukerarik ere izan dezake, Josean Tolosari tantu bat bakarrik falta zaio, Julian Retegiri 3, baina erasundarra da sakearen jabe. Eta momentuz, kondizio hobeagoetan dagoela esan genezake, bi eskuak ere ongi dituela dirudielako, Josean Tolosa alde batetik estu, larri eta azken tantoa egin ezin horrez gain, bere eskuin eskuko min horrek eta zartako horrek, erabat, bere ahalmen erdira edo laurdenera ekarri du, eta beraz, hemen oraindik ere edozer gertaliteke. Ez genuen asko uste, ontara iritsi zitekeenik partidua, Josean 21 eta 12 irabazten jarri denean, baina hauxe da eskupelota. Zorionez, horrelako sorpresak, ezustekoak eta gauza bitxiak ekartzen ditu eskupelotak. Eta detaile bitxi bat ere aipatu behar dugu. Hemen aldageletako sarrera inguruan dagoen Tolosa zale batek Retegiri izan dio, botazak pelota, mutil botazak pelota. Eta ez du jarraitu, baina argi dago zeintzen horren jarraipena. Mesede galanta egingo diguketa. Julian Retegi, sakea egitera, Josean Tolosa oso konzentraturik erantzuteko prest. Retegiren sakea eskerreran. Josean Tolosa jaso, gora joan daiteke, ez oso gutxigatik, baina ez da joan gora. Retegi gatzera. Josean Tolosak eraman, zabalera. Retegik ez du gozatu eskubi. Josean Tolosak bai. Julian Retegik eraman. Josean Tolosak gatzera, oso indartu eskubi. Tantua izan daiteke, Julian Retegik eraman, baina ez, txapela Josean Tolosarentzat. Josean Tolosarentzat txapela, 22 eta 19. Txapela Josean Tolosarentzat, eta nik uste merezi zuela kantxan ikusitakoaren arabera. Izugarrizko pelotaka da joduen azken hori. Izugarrizko pelotaka da. Eta izugarrizko jentepila kantxara beraz oriontzen. Ordu zuen Josean Tolosa guztiz nekatuta, baina lortu du bere helburu. Julian Retegi dugu ondoan. Julian, amarkada espero genuen, Julian Retegiren amarkada, dena zure alde zegoela zirudien, baina hemen ikusten da partidu batera edozer gertatu litekeela. Bai, batez ere Davidin oso gaizke jokatu dut, eta nervioso nago gaina, eta Tolosak pelota bizi horrekin asmatu idu jokatzen eta gaizki bili naiz. Bueno, Josean berak ere esaten zuen, berak irabazteko bi gauzak gertatu behar zutela. Zuk gaizki jokatzea eta berak oso ondo jokatzea. Horixe gertatu da gaur, ezta? Pues bai, nik izango nuke Tolosak ondo jokatu gula, baina nik erregalo asko egin ziot. Enaiz zentratu jokatu pelotan. Gio galdu ikusotan nina zinez jokatzen baino behan duzen. Eta bere eskuinera atakatzen saiatu zara azken tantu horietan nahita? Ez, nik lekutu nahi nuen aurreko kuadrotatik pelota, bizi ezen. Eta aurre jokatzek ez da honta horrengatik atzea jode. Urrengo urtean Julian Retegi jokatuko aldu txapelketan. Lehen esaten zenuen, final bat galdutakoan erretiatuko zinela. Urrengo urtean parte hartuko du? Bueno, gaindik bada denboa, pentsatzeko. Erkiba, mila esker Julian. Josean Tolosa ere hor bilean dagoela uste dugu. Hemen dugu bai, Josean Tolosa ere, ea berarekin izteiteko moduri dugun. Josean, behon daik... Bueno, ez zekia doraindik sinistu egingo duken, baino
Pinakako eta Banakako txapelduna euei. Bai, zaila, sinistea nea ametsa izan da beti, da ia kumplitua eta ia gustuan hau. Beste gehiago txapelik eta zer zatatea igual zait. Ina lengo eta teatzea, baina gustuan hau. Zer sentitzen da? Hasieran pronostiko guztiak Julian alde ziren, dirua ere bai, dena zen zure kontra zirudienez, baina gaur zeuk esaten zenuen, zuk ondo jokatu ezkero eta bera gaizki irabazi zitekeela. Behar bada hori gertatu da? Pixka, bai, eta nik partidu erdialde eskue irikintza kalioa eta ikera gari sufritxuet, eta banekin ondo neola beste urteetan baino esperantza gehi honeken, banekin oso zaila izala irabaztea, da beha probabilidad gehi ezazkola baino beste urteetan baino esperantza gehi gintorri naiz. Eta zer gertatu da hasierako tanto egiten? Zer iruditzen zaizu Julian Retegiri gertatu zaiola, inoiz baino pelota gehiago hutsegiteko eta galtzeko? Bai, final baten beti izatei nerviok eta pixka atzeatu nerviosu joa, lehon zan da ez da genik. Erki bat, zorionak Bai, eskari asko. Aurrera beraz, Pedro Mari. Laster egingo da sari banaketa hemen, baina bi mitartean gogoratu partidua gutxi gora bera nola joan da. Hasieran 4 eta 8 aurreratu da Josean Tolosa, gero 5 egon dira, 5 eta 10 hartu zuen. Josean Tolosa txapela buruan duela, Orduan Murdiondo Euskal Federazioko buru denak kopa ere eman dio, Joseba Arregi kultura zainburu ere hor dago, Telleria jauna ere bai, Gipuzkoako diputazioaren izenean, Fernandez Iriondo Nazioarte Mailako Federazioaren ordezkaria eta lehendakari ere hor dago, Nafarroako presidente den Jesus Reclusa jaunak eman dio orain Julian Retegi kopa, baina Julian Retegi bigarren izaten ez dago ohituta. Bederatzi txapel lortu bai ditu eta 10garrena lortzeko itxaropenez etorri den arren Josean Tolosaren lehenengoa izan da, eta urten futbolean gertatzen denez Liga eta Kopa irabazi ezkero dobletea ditzen zaio. Honek dobletea egin du orain aurtengoan. Binaka txapeldun eta Banaka ere txapeldun. Hogeita 2 eta 19 eta Josean Tolosarentzat txapela. Orain bere adiskidea hundiren Beriztainen zoriona jaso du. Eta nik ez dakit Xabier Eguzkitzek elkarrizketaren bat egiteko aukera dituen. Bueno, hementxe du bai José María Palacios Hogueta. José María, ¿cómo has visto el partido de hoy? Bueno, la final ha sido divina para verla, o sea, hemos disfrutado un disparate lo que somos aficionados. Bueno, ¿por la emoción o por el juego? Porque la verdad es que ha habido bastantes fallos, ¿no? Sobre todo por parte de Retegui segundo. Bueno, no creas, se ha peloteado mucho, no sé cuántos pelotados han dado, pero han dado un montón de pelotados, o sea, que no creas que ha habido tantos fallos como los pelotados han dado, han jugado la monda. Tolosa se ha defendido divinamente cuando está dominado, cuando ha dominado él, lo único que ha fallado ha sido en las dejadas hoy. Fíjate que es una cosa que lo hace casi perfecto y hoy todo le ha salido mal en ese aspecto, pero le ha pegado unos pelotados y se ha defendido fenomenal. Y Retegui ha estado bastante más flojo que lo normal, porque claro, va cumpliendo años hasta el 19-21, el 12-21, pero luego ha estado jugando a lo campeón, o sea, si no ha ganado al final ha sido de chiripa, o sea, hemos visto cómo estaba jugando al final. Bueno, Retegui segundo nos comentaba al final del partido que habrá tiempo para ver si tomará parte en el campeonato del año que viene. ¿Qué opinas tú? Bueno, eso es cosa suya, oye, yo creo que sí tomará. Oye, todavía ha demostrado hoy que sigue compitiendo con cualquiera de tú a tú y seguirá siendo vamos, si no es el mejor de los mejores. Ahí andará. Eskerrik asko Hogueta. Bueno, hemengoa amaitu da eta gutxi gora bera laburpen txiki bat egingo dugu. Orduzu bin bitartean Josean Tolosa bere espadrapoiek kentzen eta eskua nola gelditu zaion begiratzen, edozein kasutan aste batzutan behar bada jokatu gabe egon beharko du eta atsedenaldi hori ezaio gaizki etorriko bestalde. Gogoratu dezagun utzetan 4 aurreratu dela Tolosa, gero 5 izan direla, 10 eta 5 berriz Tolosa aurretik, baina gero bere takadarik handiena 12 eta 21 batera artekoa izan da. Hor partidua ia erabakita zeukan, baina Josean Tolosak egindako utz baten ondorioz Julian Retegiren erantzuna etorri da eta Julian Retegik 7 tantu egin ditu jarraian. 21 eta 19 jarri da, baina azkenean
Josean Tolosak eskubiz, naiz eta eskubia guztiz minduta izan, izugarrizko pelotaka da jodu atzeran, eta Julian Retegik errebotetik bertatik ezin izan du pelota hori eraman. Beraz, 22 eta 19, eta Josean Tolosaren eskua ikustea besterik ez dago. Guztiz odolez betea, eta Josean Tolosak ondo merezi izan du gaurkoan txapela, batez ere asko sufritu duelako. Eta sufritzeak edozein kiroletan asko balio izaten. 22 eta 19, Josean Tolosa lehen aldiz txapeldun, banakako txapelketan, eta urten lehenago esan dugunez, dobletea lortu du eta bietan, Retegi bigarrena menperatu. Besterik gabe, agur esango dizuegu, Anoeta pelotaleku honetan. Hurrengo arte, pelotazale guztio.